Atzaldeon, eta eskerrik asko, etortzeatik Zumaiako bildu antolatutako hitzaldi sorta honen barruan aurreneko hitzaldira. Lehenbiziko gaia, kirolan inguruan, euskal selekzioa, independentzia, bilen uztarketa moduko bat, eta gonbidatu bezala nire esker eta Martxel Toledo, ezaguna, esaiteko kidia sorreratik, hainbat urtean, koordinadoreak izan dagoa, eta gero eskubidean Mikel Azarroza, txetilari profesional oia, Frantziko talde batean hasi izan, gero Euskaltelen 2007-tik 2008-ra, eta ja erretiratuta. Eta, pixka, hitzaldira nundi doa jongoan, oso lasaldira nundi doa jongoan, asmoa da ikutzia, arlo ezberdinak, ez? Pixka, ez aiten historia, pixatea kontatzia, nundikan noa sortu zian, zertako dano dakiu, Larreta Amagostian sortu zinaten, ez, Martxel? Urtegoetan danetan, kanpoa behira zelan nindan dano dakiu, eduko ditu. Barrua behira kontatzeko gauzu batzuk, igual zekula kontatu gabiak eta, horien gateatzen ziren. Gero Mikelekin, azkenian talde profesional batean Euskaltelen, etzan euskal selekzio ofiziala, baina, basekan horako izara bat ez. Orduan, izan daiteke bide bat, selekzioan gai hori bideratzeko, talde profesional batean bidez ez. Eta gero, azkenengo albistek eta selekzioaren inguruan aipatuko ditugu, ez? Sokatirako munduko txapelketa izan da, Euskal Herrian izenean parte hartu da, aldiz, pelotako munduko txapelketa ontsa jokoan dago usten dut, eta hor, betiko planian, ez? Egondekoak Espainiakin, iparraldekoak Frantziakin. Gero, jogatu nahi dugu baita ere, kirolak nola eragin dezakeen gizartean independentzian aldeko joera bat, ez? Uztartu daitezken, ez daitezin daitezken uztartu. Eta, pixkat, hortik ahongo, atekoiak gaiak eta, gero bukera nahi batzuen galderak egin, lasai asko galdetu. Ongi eta bebile, azteko. Ez, pixkat hasieran, nire zaharrera gero, Martxelekin, ez? Zaiten esperientzia, Larreta Amagostian sortu zinaten, horreneko galdera golpekoa, ez? Urte hauetan, zerbait aurreratu da, euskal selekzioan gainean. Arratsaldeon. Denik eta mila esker hona etortzarete guztioi, bakizuerdi Zumaiaran izara, emazten bengo, beraz, deretxe burtatzen da eta oso guzti gutorenez. Galdera nahiko sakona da, zerbait aurreratu den, nik esango duke, edo guk esango duke aurreratu dela, Bati bat, kontzientzia mailan nik uste asko aurreratu dugula. Ofizialki selekzio mailan zoritxarra ezitea hainbeste selekzio lortu. Aitorek lortu du azkeneko sokatirakoa dela. Sokatiran momentu Basque Country bezala dirudi Euskal Herri ekintzak edo ez dakit horako zerra sortzen duen eta badirudi nazioartean Basque Country politiako edo gutxinez politikoki korrektoago dela eta horregatik berritzailu ez. Azken batean Basque Country badaki denok Euskal Herria dela eta ofizialki hainbat urte eman ondoren selekzio bezala ikurriñarekin eta eserkerekin behiatzeko aukera izan dute. Aukera hau ez naztu behar asko kostatako aukera izan dutela. Hola, batean esateko 2001 Japonien goratuko zareten bezala sakanako neskataldeak unko egin selekzio hori ere eserkia jartzekatik podioan urrea irabazi ondoren alde intzuten koherentziak izanik bere selekzio egin eta aldarrikapenekin alde intzuten zigortuak egon ziren eta hainbeste lan bitartez edo azkenian lortu da selekzioa sokatiran bitzat ofizializatea. Baina ez da sokatira bakarrik, gogoratu behar da, segalariak ere Euskal Herriko izenean nahitzen dira, selekzioen moduan nahitzen direla. Areto futbolean ere Euskal selekzio bezala, kasu honetan Euskadiko selekzio bezala nahitzen dire, hirururatutako jokalariekin nahitzen direlako. Surfkarian ere, han ere ofizialki lehiatzen dira. Bere garaian surfean ere
Euskal selekzio batek lehiatzen zen, gero da ja kanporatu zuten eta zoritxarrez orain ez da aritzen. Eta kasu honetan, borrokako beste selekzio batzuk ere Buxu eta horrelakoak ofizialki aritzen dira. Baina hemen badirudi edo horrela da, azken batean selekzio baten atzen dagoen itzalpen dagoen kirola, futbola da, eta Euskal Selekzio futbolean ez bati bada aritzen, badirudi selekziorik ez dagoela eta ez direla inoiz inortan aritzen ez. Egia da futbolak nolabait selekzioaren irudikapen atzean ematen du, garrantzia ematen duela, baina, erain gehiago luzatuko, galdera bat egin dit eta kasutetan bitzan ikuste dut aurreratu dela, bati bat aldarikapenen kasuan asko aurreratu dela, igoratzen eiz, 80an Kuban pilota munduko txapelketan Euskal Selekzio bezala desfilatu genura beste hainbat estatukin batera, 80 zen, 80an miarritzen ziren munduko txapelketan. Munduko txapelketan pilota beti afizionatu mailan egiten dira, eta guk uste genuen 80an Kuban desfilatzea aukera izan bat ebarean eta lagun arteko partidua jokatzeko, 80an miarritzen ofizialki adituko ginera, baina etxean eta okerrago izan duzen, anetzen duten ez da desfilatzen utzi, ez da onarteko partidu jokatzen utzi, eta beran, 85 bukaeran Euskal Selekzionaldeko iritsi taldea sortu genuen, printzipioz aldarrikapen eta bere hitzak esaten duen bezala iritsi talde bat gara eta ginen, eta beraz iritzia sortzeko, eta selekzionaldeko iritzia sortzeko, eta 17 urte hauetan, nik uste dut hau, bat, igual aitorremeak edo beto esango du, kaseteria modura, esain nahiko ezaguna dela, eko jartzuna izan duela gizartean, eta momentu duten aldarrikapenari lotutako eragile bat bakarela, eta niretzat oso gustura nago 17 urtean egitako lanagatik. Mikerekin hori ez, aipatu dugu ez, Euskal Italdia, batez ere, Zurrigan izaten du, arraitze pila bat ez. Zuek talde barruan bostiete zinaten azkenean Euskal Selekzio moduko bat zinatela? Bai, azken finean, etxeko taldean aritzea beti gutzako berezia esan ez. Kalendariek honen agerikan, Giro Alturren da Volta Espainianeteko aukera reneukan, ez zer eta etxeko taldeakin, baina nik ez dut esango, Euskal Herriko selekzio bat zen, nik ez azken finean marka komertzial bat zeolako horren atzetik eta bere koloria baina inposatu nintzen ez. Atzerrian eman bere Euskaldun koloria laranja zala. Asko betzegiten holandesak ginen, Euskaldun ginen, ozer ginen ez. Eta gero, ikurreina zaten txiki bat maiotin jarrita, ez dakit, zaliak pixkat, poltsikora sartu zituzten, genitun edo ez dakit. Eta egia da, sentimendua beti bezala ez, batzun hondigoa zen bestena baina batez azkenik urtean atzerritarrak hartu zituzten, lehenengo mailan egotearen aitzaki horrekin, eta hori izan zen azken finean Euskadiren amaiera ez. Nik uste amaiera tristia, zer eta atzerritarrak hartuta gainera, nik uste txirrindulari asko dela, naiz eta lehenengo mailan egoteko, ez dakit, arrazoik izan ez, etxeko taldean egoteko herrikitan nengo ginekenak ez. Eta, nik uste dut akatsan hori izan zela, eta gainera taldearen amaiera izan zela. Eta momentu honetan, txirrindularitzan egoera Euskal Herrian oso txarra da. Batez ere Euskadiren desarpenakin, baina azpiko kategoriatan egia esan ere ez daude oso beto. Esan Euskadin desagerketa hori agian baten batik komenik zeriolako ematezun irudi hori Euskal Herriana hortikan ere izan dezak zerbait, desagerketako ez? Nik egia esan olakotan oso gaizki pentsatu zalia naiz, eta askotan asmatu ite olakotan ez. Argi dago, kistan indar hartu zala ez, urte asko izan zian, proiektua egia esan oso ondo batea zuten aurrera, baina urtetik urtean igual esentzioi galtzen zala ez, eta ez dakit, txirrindularitzan zaliak masifikatu zian bezala, guk nabitzen genuen ez, futboletik zale asko erakarri zirela, eta nik pertsonalki ez duen oso ondo ikusten hori, azken finean etzelako ez dakit, sentimendu kontu bat edo txirrindularitza gustatzearen kontua bizik eta jende asko hurbiltzen zen parrandaren aitzaki horrekin
eta ja pixka bat, ez dakit, erreibindikazio gutxu hori edo sentimendu gutxu hori pixka alde batean gelditzen zen, ez? Baina, erreibindikazio gutxu egiteko esaite urte-urtero antolatzen duen zena, festa, turmalet inguruan da. Zuek eraman nahi izan duzute beti Frantziako turrea hori, erreibindikazio hori. Zuek ere ikusten zenuten Euskadi basala selezio modu bat edo beste zerbait? Bueno, guk 10 urte hori ofizialki esain bezala turrea jotek ginen, dena taldetikan edo seitetikan apartera jotek ginen. Baina, esaite beti egiten zuen aldarrikapena Euskal Herria zegoela turrean eta nolabait Euskal Txirrindulei animatzea jotek ginela. Gero, horrelakoetan esaten duen bezala, Euskal Txirrindulei guzti animatzea jotek ginela esaten genuen hori esan bertzeneko, baina Euskal Telekoan bati bat zion lagun artekoak eta tartan zion kutsu hori politikoa eta gurekiko zuten jarrerak antiketan beti nolabait beti espero, ez? Naranja bat aurrean ikusten genuen, eta kaso hori izan du bazen ere, laixak irabazi urtean hasi ginen, ezen modura turrea joatean, eta kaso honetan, esan behar dugu, zorionez, turmaletetik pasatako eta horretan garaipena lortu zula gero luzat ginen, eta guretzat izugarri izan duzera, ez? Gero, urte urte, ikaipatu duken bezala turrea jende asko jotetzen eta nolabait turrea emetikana jotetzen jende guztia egia da jende asko txirrindula izan baitu zurako jotetzela eta beste hainbatetan da nolabait Euskal Zaletuzun hori bultzada bat bezala emanez aprobetxatu txirrinduletza ikustea horrei da bultzada ematea eta aldi berian bere jende gazte bat arrande egitea ere bai ez hor gertatu zen, Sarari nire azte bukara baten izugarrizko nolabaiteko jaleo edo joioi egon duzela. Kaso ere urte horretan ere jale hori etorri zen telebistaretik emandako informazioa ikurriñe batekin zijoen tipo batek bota zuen kazora kasu horretan nola zen, hau lidera zena bide zijoan batek bota zuen eta horrek nolabait jendea asanera zizuen eta Espainiko telebistako karteko kamioiek eta hori nolabait kirik kolonan egin ziren izugarrizko polioia amatu zen abik ez. Beraz hori zaretu horik ere ez ditugu nahi. Azken batean Euskal Herriak nolabait denan artean jorratu nahi bat dugu kirol ikuspegi batetik eta nazi ikuspegi batetik jende senio gara eta nolabait aldarrikapenak ez dikola bat polioiakin eta kasu horretan izan kritikare egin genuen bere garaian eta pentsatzen dugu egun joten diren jendea edo azken urteetan egia da jende asko utzi dura turrea jotea eta bati bat hori Euskal Telek desagaketanengatik izan duela argi eta garbi dakigu. Guain Mikel, txirrindularitzatik kanpo, barruan, bizitzen, prozesu hori dara Euskal Telena, zertan taldia, zer zan nahi zeugan. Guain kanpotik nola bizitzezu selezioan gaita, nola bizitzen, bakit implikau da apoio eta babexan da beti eman dezula. Nola ikusten dezu kanpotik gara? Egia zen, ikusten zaila da, ez azken finean, hori hartzun gehiena kirol profesionalek inaukan edo daukaten, eta zoritxarrez ere kirolari profesional diren horiek askotan eskola lotuta izatea dituzte, beste talde batzutan daudelako, edo gobernuaren kontura bizirelako bekak direla, eta orduan zentzu horretan pixkat kontraesana dago hitza eduki beharko dukenak, edo indarra, kirolari bezala indarra duken horrek, askotan ere eskola lotutak izan ditu edo zer gauza esan edo egiteko, eta justu pixkat responsabilidade handirik edo ez daukanak, hori hartzunik ez dut ez komunikabideetan. Orduan zentzu horretan, adibidez futbolariek edukizuten jarrera txalotzekoa da, ez da erreza ez, agian realen edo latiken jolastuta eramangarriagoa izan daiteke. Baina, adibidez futbolari batzuk beste Espainiko taldeetan eta jolasten direnak eta arazo larriak izan dituzte, horrelako azken finean eskubidei bultzada edo atxikimendu eman izanagatik ez. Eta pixka bat, lehen aipatutako
ikurriñaren historia horrekin, horre anekdota txiki bat daukat, gainera berriako zutabeetan ere kontatzen genuen, ni pixkat ikurriñarekiko ikuspuntua denborarekin aldatzen joan izela ez. Garai batean edo gaztetan pixkat ikuspuntu erromantikoa daukazu ez ikurriñarekiko eta sentimentala eta beste. Baina gero Frantziko turrera joan eta Bretañan edo Normandiatik genbiltzala, frantses peto-peto bat ikusten nuen askotan, ikurriña asko artean alaztuta eta ale les español esan ez. Eta ez dakit, zerba gaina hortzen zitzaiten, ikusten nolako ikurriña seguridad batean erosi zuela, eta ere, euskaldunak animatzen zituela, espainolak bezala edo poloniarrak bezala ez. Eta niri bintzat, ez dakit, testua sortzen zidan ez, egoera hori ikusteak, etzetarlako bat guk hemen dago errealidadenekin ez. Igual horrek esan nahi du ez, euskalteren aukera hori zabaltzeko, selezioan mesua, herri bateko taldiak eta behar bezala zabaldu? Nire ustez ez, oso desbiratu xamarra hartuntzen ez. Azken finean, gaur egun ere aleitikek pixkat hildo horretatik jotzen du ez. Euskaldunak hartzen ditu, baina zer da euskaldun izatea ez. Herri esekoak ere, eta ez dakit, Aiton Amona Euskal Herrita hartzuen marrokiar bat ere, euskalduna da. Orduan ez dakit, mugan non jarri behar den, nola jarri behar den, baina ez dakit, azkenean horrelako arauekin, argi dago beti muganeko zaila dela edo bilatzen, eta gure kasuan nik uste txirrundaritzan, nik esango nuke barrutik behintzat, etzela, ez dakit, kanpoan arnasten zen sentimendu berdin arnasten, ez? Adibide garriena hizkuntzarekin. Ni euskal delega egiten nintzenen, harriketara eruditzen, ze euskara gutxi eruditzen zen, euskal talde batean, ez? Eta nik uste eta adibide garri bat dela, sentimendu erekiko ez da ginen. Lehen martxetak aipat ditu ez, kasu batzu euskal selezioak nazioartean lehiatzeko aukerakin dabiltzala ez. Baina, nabarmena izan da, ateratzen bezala, kirol txikiak edo iaia ez ezaguna jala ez. Aldiz, kirol handiletan, futbola, saskibaloia, eskoloia, hor alegin bagoitza, itian bagoitza, egiten baldin bada segituan etoten Espainiak gotikan. Hor azkenian, independentziai gabe, segula izango dira euskal selezio da ofiziala. Posible dira. Badaude, beraz, bandi bat daude, posible dira esan nahi du. Gertatzen dena da, hemen topatu dena da, erdera esaten dena, erizarekin, eta kasu honetan, Espainiarekin topatzen gara erdodekoak eta Frantziarekin iparaldekoak. Selezio bat izateko baldintza bakarra da, nazioarteko federazio horretan bazkide izatea. Kasu honetan, futboleko federazioa izan beharko duken nazioarteko bazkidea, FIFA-ko, UEFA-ko bazkidea, Txirrindularitzako federazioa guziko nazioarteko bazkide izan beharko duke, baldin eta gero, bazkide diren horiek gero selezio propio izateko eskubidea daukatelako. Bentsa gertatzen da, nazioarteko federazio bakoitzean eta berrogeita disiplina desberdin daude, kirol mailan, berrogeita horietatik oso gutxi daudela, kasu honetan, lehenago esan dut, oantxe bertan sokatirauka sartu berria da, beste gainekoak Espainia eta Frantzia daude, Italia, Alemania eta beste estatuekin batera. Beraz, alde horretatik, Espainia eta Frantzia norabait euskal kirolari guztien ordezkaritza selezio bitartez eramaten dute. Hori da oztopoa. Zer gertatzen da, Irlanda, Ilar Feroek, Eskozia berakin, Gibraltar hori dela gutxi sartu da, Groenlandia eskobelaiak, hoik ez dira estatu. Bina beraiek, estatue diren horiek, norabait onartzen dute, gu bezala nazio izan arren, nazioarteko federazioko bazkide izatea, eta horrela nahi bandi badute, bazkide gisa bertan aritzea. Hemen zer gertatzen da, Espainik eta Frantziak, norabait Euskal Federazio guztiek oso gutxi utzita, kenduta, eta salbuespen horiek horrein komentatuko du zergeti dira, ez dut onartzen.
Beraiek esaten dute, alde batetik arazo pixka bat badaukate. Zergatik, hemengo federazio guztiak Espainiko federazioko kide dira. Futbol federazioa Espainiko federazioko kide da. Araberekoa, txirrindu gaitzekoa, denak Espainiko federazioko kide dira. Eta beraiek, hango barruan, arrazoi erresa daukate, nolabait arrazoitzen. Hauen guztiak autonomi gutza baino ez dira, eta guk ordezkatzen ditugu. Espainiako federazio barruan daude, beraz, logikoa den bezala, ordezkaritza, hauen ordezkaritza, guri dagokigu egitea nazioartean baina. Terrez alde horretatik ez dago, nolabiteko kontraesanik ez. Sokatiraki. Sokatira federazioa ez dago Espainiko federazioa, Sokatira errekiroetan ez dago. Beraz alde horretatik Espainiko gobernua berak eta hango agintarien onartuta zeukaten baldin eta Espainiko federaziorik ez dagoen kiroletan Euskal Selezioa edo Kataluniako Selezioa edo Asturiako Selezioa ofizial izan daitekena. Eta hemen egin dena da, hori azken motore daño eraman, eta ofizialki urratze horiek eman. Eta Espainiko kasunetan gobernuan horregabai esku sartzea izaten duen horrek, ez du Sokatirakin ingo presio politikorik egin. Baina, seguru nago, segurezki Euskadiko Futbol Federakuntzak bere batzaren erabakiko balu nazioarteko UEFA zean eskaera hori egitea, FIFA, gobernuak, Espainiko Federazioen bitartez, bere diplomazia politikoa bitartez, izugarrizko presio egin dukera. Eta beraz, han ere, egia da gero federazioak egiten pribatuak direla. Eta hango erabakian, erabaki hori, azken muturaren eramaten dela. Ez dugu astu behar, azken batean, elkarte pribatok izan arren atzean erabatik politiko batzuen funtziono molde bat badagoela. Eta kasu honetan, Espainiak erabakiko baduke Euskal Federazioen kontra jotea, hango batzarkideak nolabait Espainiari hori duen kasu. Besteak beste, Espainia dagoelako bat nazioarte barruan federazio egiten bazkide gizan. Eta nolabaiteko bazkide gainean intertzenetako bat. Beraz alde horretatik, zaila da nolabait independentziari gabe selezio propio izatea. Independentziarekin eritzeke egin arazorik baina baina biziko independentzia lortu behar da. Beraz alde horretatik, independentziari gabe seleziorik badago bukatzeko aukera, baina zaila izango da. Salbo, horrelako kirol txikietan. Eta beste aukera bat ere badago, kasu honetan, Espainiko gobernuarekin nolabaiteko akordio politiko bat emango balitz, eta hordikoan mezua alderdi politikoentzat eta politikanentzat, egunen batean jaurlaritzak edo Euskal Gobernuak edo Nafarroakoa lortuko daluke Madrikin Espainiko gobernuken agolako akordio bat, Espainiko federazioak eta Espainiko gobernuak espalauteke inengo oztoporik jarriko, bihar bertan Euskal Selezioak kirol guztietan izango dituzke. Baina alderetik gertatzen da. Lehentasuna alderdi politikoentzat Euskal Herriko edo Euskal Autonomia Erkidego erakundentzat Euskal Selezioen ofizialtasuna lortzea. Nik ustez ez, hori baino lehentasun desente garrantzitsua gaur ez. Eta nik konbentzitu nagoenea, Antxelek esan duen bezala, independentzia gabe oso zaila dela, Euskal Selezioa ofizializatea, azken finean, batez ere Espainiko gobernuak trabajareko ditugulako, zer eta kirol garrantzitsuenetan. Orain bat-batean Sokatirak indar hartuko balu nazioartean, konbentzituta nago, Madridean Sokatira talde bat bateko litzakela, Euskal Herrikoa mundialera ez joateko, ez? Orduan zentzu horretan, nimentzat, iritzi oso garbira dugu, ez? Azken finean, uste dute pixkat, azkeneko apur roiek, ez? Sokatiran edo, azken finean ezagunak ez diren kirol horietan, eta beste dago oso zaila da. Gauza da, Espainiko Federazioen egon gabe, ea prest gauden, goi mailako kirolarik edo kiroletan jarraitzea. Esan eget, Euskal Teleuskari bat adibidez, turrik gabe, jarraituko genuke txirrindulariak goi mailan edo egon nahi izaten turrik ez edukitzeko, eta futbolean
Espainiako ligan parte hartu gabe, ez dakit. Euskal Herriko liga bat eta hor jokatzeko prest leudeke futbolari, edo martxengo lukete beste liga batzuetara. Baina ez da balditza. Beti norabiteko bi arrazi ematen dituzte gure etxaileak esateko guk ez dagoela eskubiderik selekzio propio izateko. Eta beti bi arrazietak izaten dira bat, etzarete estatu ez zareten bitartean ez dakizuten, hori gezuten da. Hailen aipatu ditut, Eskoti, Irlanda, Gales, Iraferoak eta berrogeita ipiko daude, estatu izan gabe nazioartean daudenak, bera selekzio propio daudetenak, bera hori gezut potola da, eta bigarrena da, nolaiteko liga propio izatea. Eta liga propio izatearena beste gezut probabilo da. Zergatik, etxaiek interesatzen zaio, aitzaki bat erabiltzen dutelako. Bat aipatuko dut, Andorra futbol taldea bere selekzio propio dauka. Eta Espainiko ligaren hirugarren mailan ari da jokatzen, orain arte bigarren mailan aritu da. Beraz, alde horretatik etxaile beti erabiltzen dute jendearen aurrean gezurrak esateko horako aitzaki nahiko erresak ez. Eta idatzik pila da daude hor. Nola egiteke Atletik Real, beste bat jokatzea, Barakaldo, con el Real Unión, con el Zumaia, con no sé qué. Eta hori gezut putuko da, zerretik liga propio bat ez da beharrikan, ez da baldintza beste baizik eta liga propio bat dira dakazu, beste aukera bat dakazu, agian beste zera bat ez. Bino ez baldintza bezala, baldintza bakarra da ona da borondate politikorik ez da baten Espainiko agintariak, politikariak eta federazio bitartez nolabait tramitatzen dela oztopo guztia pikarek esan bezala. Eta beraz alde horretatik hori da egundak gaun arazoa. Eta deno aitorrek aprobetxatuko dut leno galdetu dunean ez, alderdi politikoen artean Euskal Selekzioak zemateko garantzia duen edo nik esango duke Euskal alderdi politikoen barruan, abenduan eta denok ezagutzen duen alderdiaren barruan agintzen dagoen egun jaurlaritza dagoen alderdi horren barruan izugarrizko garantzia asko du da. Zergaitik? Bada ekiredako amostegunean Euskal Selekzioak izugarrizko jendetza mugitzen du da selekzioen inguruan. Baina gure ustetan eta nire ustetan, oain personal kitzeko dut, hori norabait aurpegi zuriketako baino ez du balio. 97ko abendua zer uste du, Tolosan egin genuen horako mai inguru bat, kirolari ez gain alderdi politikoko jende batera eman genuen, itzaldi hortara, goratzen izan bendiken ere txarto agirre, jauetzeko kirol zuzendari izan dutakoa bertan zegoela, kasak hartan eakoak eta batasunakoak eta ez da ginongo jendeare bazego. Eta galdete nuen, zuek Madrida joten zareteneak karterakin eta hainbat gaiarekin alabein negozitzea, kasu hortan PSOE guztut agitzen edo berditzen peperekin. Euskal Selekzioaren gaia batetik amarrean senadaren puestu hartzen du. Eta galditu zitzaigun nola behirate eta batek esaten dut egia esan dizuet, batetik amarrean ez dugu ez da sartzen ere. Beraz, 11-etik atzea zegoela. Baina abenduan, lehenengo nolabiteko zeo hori hartzen du, baina benetan borondate politiko garbirik ez dagoete nolabit Madrida negoziatzeko garaia. Zure eski, eta baina ipatuko dut, Madrida negoziatzeko aukera duen Euskal alderdi bakarrak. Zure eski, Bruselasen bere buruan hartzeko garaia egin zuen indarra edo hainbat kompetentzia HTN alde egiten duen bezala, hain beste kompetentzian alde egiten duen bezala, jarriko maluke borontate hori, selekzioak ez dut ezako flugean edo txiretu gaitzan, baina hainbat arragotan zeu eski ez bandua duke lortu izan, zeu eski lortzeko bidean egongo lehentzikela. Beraz, alde horretatik, kakotxartean borontate politikoa komunizaienean edukitzen dute, baina benetan borontate politiko ezan kristo falta batzen dira. Ez dakit, eskortasunan bidetik guazera iruditzizatez, azkenean errealitate bada, aia ez eta reipatzen ez, Espainia eta Frantzian ez eta, hemengo erakunde eta alderdi batzuen jarrera epetak. Zer nire hori hori hauzia astindu, zuaitza astindu, eta noiz baitaztean zaharra egoten ez? Nik uste
azpitik hasi behar dago, ez dana bezala, herritik, bakoitza berri, eta poliki-poliki, azpitik indarra irabazten joan ezkeo, guran ere presio da indarra egiteko aukera dago ez azken finean. Kataluniako eredu adibidetzat hartuta, Katalunian nik uste horrako mugimendua badago da, azken finean base soziala edo gehiengo bat oso zabaldu dagoelako, Katalunia estatu berri horren alde, eta agian Euskal Herrian hoxe batatzeko, ez pixka bat, jende gehiago itxasontzi berian jutia, norabide berdinean, eta ez bakoitza bere harrikarekin alde batean eta bestea, ez, eta kasu honetan kirolan adibidea bat gehiago da, ez. Esatez duen, igual pixkat eskor jartzen egia, ez, baina egia da, errealitate hoxe da. Kirolaia zean hori izan zen aldetik, kirolaian ekarpena gai honetan zertan mugatu da. Sinaloa bat eman da listo, edo zuen artean izatea harraman sakonagoa, gaia pixat aztintzeko. Nik uste kirolak eta kirolak daudela. Txirrindulak izan egia esan ezkorretorria eta ezkortarraitze du, nahiko mugimendu gutxi zeon, baina esatiz dut, adibidez futbolen, kriston mugimendua zeon, futbolari asko zeudelako oso implikatu eta egiten sentsibilitate oso gutxekin gai honekiko. Eta azken finean hori behar da, ez? Hor goran daun jendea kirolari bezala, itziten naiz, pixka guztira dira eta alduen egin bezala. Eta egia da, txirrindularik ez gehiago horren adibide garbini izan, arrazoi desberdinengatik, baina egia da, igual errestazun gehienak guk eukin dugula, Euskal taldea kakotxen arteko selekzio bat zelako, Euskal selekzio bat zelako, baina Euskal selekzio hori izan dare, nila personak itzengo, eskuak oso lotutak eukin ditugu, azken finean partido politiko batek agintzen zuelako bertan, eta pixkat horren azpian egotea, ondori batzuk elkartzen ditu, baina argi egon kirolarik bultza behar dutela, herriak bultzatzen duen gainean. Azkenengo uda horretik erakunde aldetik da izan zen jaularitzan partetik prentzaurreko bat, eta berraldua, eta bertan Jon Redondo kiroletako zeak, zerkuru urtea, susten daiak. Arek esan zuen, txosten bat edo egin da daukatela, egin dutela, eta esan zuen, jaularitza prentza laguntzeko federazioetan nahi, federazioak baimena eskatu, bere nazioarteko federazioen kide izateko, eta laguntza emateko prentza jaularitza. Eta esatez duen, operazioa, ez eskua jaso zendan duen federazioek, kiroleko hauzitegi gorenea taz izeneko Suitzako hori da kiroleko gorena, horrela errekurtua sartzeko laguntza, Luxemburgo eta Europan, Asiria federazioa baimena eskatzen, edo hori zeitan da? Bueno, egia da, Jon Redondo txosten juridikoa esan dutzen den, ondela 4 hilabete doz, esan zuela, zuk esan dezun hori ez, federazioa dagokiela eskaera egitean, azertuko federazio horietan, eskaera horrei erantzune ezetza handi bada, gero tasea edo horrela joteko jaularitzan babesa politikoa eta ekonomikoa izango zuela. Hori izan zuen Jon Redondok eta nik demostratu zen ez den bitartean ezin ez zalantza jarri. Baina Arlantza Jaldoak lehendakari edo zenean ere esan zuen abenduan, futbol partido baten ostean, galdetu ziren egun ematen izango ditugu Euskal Selekzioak, eta futbolean erantzun izan duten. Ez futbolean bakarrik, kirol guztietan, laiztan izango ditugu Euskal Selekzioak, eta hori zuen kasetari ezabetenak enberetan egiteko duzue. Beraz, gauz asko hitz egiten da, askotan jendeari galerian aurren izpolitek eta motorok esaten dira, hortarako aproposak eta hortarako berezia dira politikariak, ez dut gehienak, porque hori kasartzitzako ditzakena, baina hauek agitaria bitzat, horrelako bitzat botzen dituzte. Nik uste dut alde batean, eta lehenko baterari helduz, selekzioaren ofizialtasuna dagokiela den hori dagokigula. Azken batean sentimentuan atzen dagoen herritar hori ez.
Alde batetik, egia da, zaretuen gizartean aldetikan movimentu bat egon behar dela, eta alde horretatik, horrek ere Kataluniako eredu hartuta gutxako diokela, azken batean politikariek edo politikoek gizarteak eskatzen duena edo gutxatzen duena egiten dutelako, ez? Egin beharko dutekelako gutxinez dintzen. Baina azken batean, selezioaren ofizialtasuna ez da arazo juridikoa, ez arazo gizarte arazo, ez kirola arazoa, baizik eta politikoa beraz. Politikoa bat da, aterri politikoa ere, daokie, dorait, aurratzak ematea, eta alde horretatik nintzat, lehenengo lerroa jarri eta horretaz borrokatzea. Kirolariek eta beti esaten dugu, kirolariek badaude, eta kirolariek azken batean, kirola egin, lehiatu eta harik eta gauzak hobekien lortzea joti dira. Azken batean, lehiak eta baderako kirol bat egitea, asko bitzat lehiaketan bultatzen dirako, eta kasu horretan, zentzu asko daukaterako kirola egin behar dutenak, kirolean mugitzea, eta hortikan aparte, aldarrikapen egiten garaian, bere garaian egin zuten Mikel eta Mikel bezalako aipatu dituzten kirolariak, eta sokatirakoak, eta Mendizalek, eta aldatetan kirolari, berari dagokien horari aldarrikapen hori egitea, arpile ematea, eta hori posteko da, zoriotzeko da, baina guk ezin diogu kirolari bati ezin ditu, beste hain bati ezikitzen ez dioguna, politikoak hortik irabazten dute, politiko hortarako daude, gizarteak eskatzen duena egiteko eta urratzek ametako daude, eta zentzu horretan bati bat, lehorren egotea politikariei dagokie. Eta kasu honetan, politikariei agintzen duten politikori horiek. Lehen hori aipatu dut, selezioaren ofizialtasuna arazoa baldin bada politikoa, lehenengo lerro jarri, eta hortan jarraitu behar dute. Beste hain bat, gauzetan jarraitzen duten bezala, jorratzen duten bezala, kasu honetan politikariei horretan jarraitu behar dute. Beraz, gizartea bai, kirolarie bai, baina bat politikariek eman behar dute arpegia. Hortako kobertzen dute, tortarako aukeratuta daude. Nik kirolian sartuta non aldetikan, kirolian lan egiten duten aldetikan. Irupenaka herri honetan kirola ez da hola, oso ondo ikusi da ez da hola, sektore askotatik ez. Gurutzak, kirola haitu eta zeme jendea esaten dugu. Kirola eta zera, ez? Zertako kirola. Konsiente dira benetan kirola daudan indarra, zadidez, Katalunia ipatu duzu. Katalunian bi adibide, nabarmenak, ikusita kirola daudan indarra, bat ez futbola daudan indarra, Guardiola bat azaltzea, egun honetan azaldu da bezala, ni Katalunia ez, herria Katalunia da ez da Espainia, Guardiola bat azaltziak, mezu horrekin zein dardana gizartian, Eta beste adibidea da, Katalunia, Twitter katalanez jartzeko kampainan egin izenean, etxura dene, sinaura bilketak dintzuten. Eta kopuru bat agiauzian, epe batian. Epe hortatik horrean, Barcelona kluba sinatu zuen, eta agerraldi dintzun eskatuz Twitter katalanez jartzeko, eta izan zen, hori agerraldi hori egin, eta sinaura bilketa honditzia, eta Twitterreak iritzia atatzia dana bat izan, momentan. Horto, kirola kontoro indarra dela, gustatzen da ez, indarra da. Erabiltzen da berriz dagoen bezala? Nik uste indar izugarria dagoela, eta adibide garpina, futbolen mugitzen dirutza da. Azken finean, zertxarrez mundutan diruak mugitzen dutena, eta futbola adibide garpina da. Eta zuk esan duzunekin azken finean, Guardiolan adibidea oso ona da, ez? Egia da, behar beti busti izan dela zentzu hortan, eta txalotzekoa da, baina busti izan da, atzetikan, azken finean, bultzada handia dagoelako herrian gan, ez? Eta lehen, kirolaren gan, pixkat pixua jartzen duen bezala, oain, nire gain hartuko eta autokritika, eta kirolari horiak ere nik uste zer esan handia daukagula, askotan kejatzen gehalako, federazioak ez gaitula laguntzen, ez? Edo zein aldarrikapen egiteko garaian, edo denarakoekin, baina kirola utzita, zeratik ez ditu federazioak hartzen, ez? Kirolari izan dago horiek, azken finean esperientzia daukazu, gustokoa duzu, eta gauzak aldatu nahi badituzu, kejatziak ez da ez erraiten, ez? Eta ez dakit nik urteak amazkin entzuten, federazioak ez duela egiten, eta ez dugula laguntzen, ez dakit zer, zergatik ez ditugu guk hartzen, eta ni sartzen ez,
azken finean, ez dakit, zehozeik beharra bali bado, politikari eskatu beharko zaie, baina federaziotan sartzeko inungo bosakerik ez da behar. Esan dizut, bolontres asko sartzen dira, eta urte asko dama zite baina, eta txalotzeko da duten lana, baina nik uste gauzak aldatu nahi badira, askotan hortik ere aldatu behar dagoela. Leno, igual gizartea horregarri esan dutenean, garbi daukaduna da, kirol baian selekzioaren aldarrikapena ditugua daia, azken batean aldarrikapena gizartei dagokia egitea, urratzak ematea, federazioen dagokia, azken batean federazio dinerako, nazioarteko federazio artean eskara eta egin behar dutena, beraz, behar dagokie hori egitea, ia azken batean, gero, atzeko batean politikarik ego behar dutela. Egia da, normalean eta guk ikusi izan dugu bintzat ez dira federazio guztiak berdin, baina Mikelek esan duen bezala kristo guztiaren kritikatzeko lehenengo lerroan jartzekara, baina gehiago federazio batean edo klub batean lan egiteko, bati bat bolondres lanak egiteko, nolabait denak eskuak erreta bezala ditugula, ez? Beraz, alde horretetik kritikatzeko bati bagera, gero federazioetan eta klubetan lan egitea komenigarria dela, ez? Beraz, beraiei dagokiarako gero urratzek ematea eta finean ofizialtasuna aldarrikapena bideratzea nazioarteko federazioetan. Baina ez, lehen esan dugu ez, independentzia ilaila ezinbesteko izango ala Euskal Selekzioa lortzeko. Lehen Mikelek bota joten galdera genotuta, zuri gure martxan. Kirola tresna balia garaia izango, independentzia lortzeko garaia jendia independentzia alde bihurtzeko bezala. Baina kirola da indarrakin kirola erreferentzia dira, gustatu edo ez, kirola montorra da bezala gustatu edo ez, baina azkenean egun dago indarra dela. Erabiltzen da kirola, behar bezala. Ez dakik erabiltzen den, baina nik ez dakotena zarantzerik Euskal Selezioko ofizialak nazioartean izango barit, gehiaki honenak izango bidea etzekela nolabait Euskal Herria existitzen dela nazioartean ezagutera emateko. Finean, selezio izateak nolabait kirola erritzat independienteak izatea izango ginekela horrek demostratuko duke, Espainia alde batetik eta Frantzia beste aldetik eta Euskal Herria adituko aditzeke lehiekak batean horrek insitu demostratzen du nolabait kirola erritzat independienteak garela. Beraz, alde batetik izugarrizko indarra izango duke. Eta leheno aipatu duen bezala, segurazki horrein dela gutxi egitzen diadak, ostegunean egitzen diadakotan, ez da, jendetzak pila bat milioterriko personen artean denetarik egon ziren, segurazki jende ospetsu handiak izango ziren, nahiko zen pika saltzeko bere bixetakin, bere gantz, nolabait arteko betzakin kamuflatu esatzea, eta kristo guztiak, nolabait begiak eta bere agrazkiak kirolari batek jarri ditu ez beraz, izugarrizko indarra daukan kirolari edudari gabe, horrelako independientza bateko saiakera edo borrok horretan. Azken batean, eredu bihurtzen dira, eta nolabait guretzat dintzat edo jende askorentzat futbolean Realeko aretiko jokalariak edo txirrinduletzat Euskaltelekoak eta nik eta izan dio bezala gaztoentzat eredu dira, eta berez eredu bitartez horrelako urratzek emateko nolabait aldarrikapena eta gizartea zabaltzeko oso interesgarriak eta baliagarriak. Federazioak aipatu izan diaz, federazioak zertako daude, benetan ofizialtasuna lortzeko bidean federazioak edo, hemengo federazioa, Espainiko federazioen mende daudenak ez, kirol danetakoak. Federazioetako hauteskundeak izatea bakoitzean, danetan edo kirol batzun bakoitzak, jakina da, hemengo alderdi politikoak hori kontrolatu nahian ikutzea da. Azkenean, federazioen hori izan da, burruka politikako tresna hutza, edo... Hemengo alderdi politikoak borrokan egitzen dira esan duzu. Nik esan duke, hemengo alderdi politiko bat ibili dela baina bintzat. Euskadiko federazio desberdinetan berrokabetzi federazioetan, eta ez dugu nolabait egingo ikestarik egin zein dauden agintzen eta ze hito politikoa daukaten, baina gehientzunak kanpotikan ikusten da zen alderdiko edo inguruko diren, ez? Gero hemen ematen da beste bitxekeri bat, Euskal Federazioetako agintari asko eta asko Espainiko Federazioko agintaria dira. Eta batzu baina soldata handia kobratzen. Beraz,
kontraesan hori handia da. Azken batean, selezik izateko urratzeko eman diren garaian, lehenengo oztopa den, kasu honetan hegoaldeko garai naiz, Espainiko Federazioak borrokatu behar duzu. Oso zaila egiten zailei, Euskal Federazioko presidente izanik, Espainiko Federazioko nolabiteko biro kudeatzaile bat dio naiz, Espainikoekin nolabit muturki bitzea, azken batean interesak tartean daudeleko. Horako kontraesanak izun badaude, ez dira gurean bakarrik ematen, beraz alde horretatik koherentzi faltaren nabarmena ikusten da. Baina, horrela dago montatua. Segurazki, herri kirol federazioetan presidente izateko edo nolabiteko delegatu izateko edo almarrok izantzeko, jendean bila egitzen dira. Badakit, Gipuzkoan bintzat, jende bilatu gabe bili dira, hainbat eta hainbat hilabetetan. Futboleko nire, segurazki, Zumaiako futbol taldean jantzeko bolondrezak, segurazki, ez dela erraza bilatzen. Esarte mandi badia zuen, Euskadiko Futbol Federazioan edo Txilen Geratzeko Futbol Federazioan eragin handia dute kirologietan, segurazki alderdi batek edo gutxinez jarriko ditura bere hautagaian, politikan bastartua daudenak edo politikoan preset daudenak gero kirol mailan kontrolatuta federazio izateko. Baina, hori beste batzuen arazoa edo gure arazoa debada, ez? Azken batean, federazioeteko hauteskundean lagurten behin egiten dira, eta hor, zena dakau leku bat hori goteko, ez? Baina, klaro, beti esaten dena, errexara kritikatzea atzetikan eta barrotikan sartzea baina. Beraz, nik ere aipatu du, klabe eman du, ikustu du, eta hiak eta hemen itxeingo dugu, akartzon abierto, esaten dena azken batean, alderdi politiko batek atolotuteko itzaldi delako, nik uste dut, Ezker Abertzaleak, orain arte oso, ez egite, esango dut, hitza proposamen hori jaten duten, inorez hitzeko, kirola eta kirolaren eragina eta selekzioaren ofizialtasuna jarri duen indarra eta ikuspuntu hori nolabait ez dela konturatu ze garantzia duen Euskal Herria herri bezala naziotasuna mailan jorratzeko garaia. Ziurtaski, beste alderdi batek agintzean dagoen alderdi horrek eman dion garantzia eman bazio bere garaia, segurazki beste ikustegi batetik begiratuko eduko momentu honetan bat Euskal Federazioen ordezkaritza hori, ez? Baina, egia da, nik hor burdimutan dago eta logiko da nik horren inguruan sentipen ezberdinak ikustea, baina, lehentasunak edo dira, ez da kirola bakarrik Euskal Gizartean beharra, baizik eta beste hainbat eta hainbat beharra ditu, lehentasunak eba daudu eta beraz aldurretatik segurazki Ezker Abertzaleak hain beste garantzia zaldi bat dionan izango zen beste lehentasun batzutik ikusi ditulako, ez? Baina oso jarrutxekin emaitza honak lortzeko bidean egongo litzakela uste dut eta aldurretatik ditzak ez da lehi publiko bat, azken baten Ezker Abertzalekin asko ditzen dugulako horretaz, baina uste dut garaia dela baita ere, zinegortzen izateko garaian Ezker Abertzalea jartzen ditu bezala bere autogaia profesional, gero federazioetan ordezkaritza biltzen den garaian ere bere ordezkaritza jartzeko garaia dela. Hortaz, kirol federazioetako aginte hori aldatzea, klabe handietakoa da. Netzako zalantzea gabe. Azken finean, herri mailan nik uste, askotan, hemen goia ez, Zumaiako Modelo Arraun elkartean sartuta dena, Zumaiako futbol taldean sartuta denek, eskualde taldean. Zentzu horretan, ardurak eskualde mailatik edo herri mailatik Euskal Herri mailara pasatu ezkeo, ardurak hartu ala, boterea ere hartzen da, ez? Eta gero, gehitu nahi nuke, pixka bat, Espainiak egin duen lan ona izan dela euren kirolarik oso emaitza onak eman dituztela eta adibide garbinak futbol selekzioak azkenean Larrojak dituen garaipenak eta ospakizunak eta zeak Euskal Selekzioari kriston mina egin diote, sentimendu hori nire usteretzat ez dakit zapaldu izan, baina ez dakit nik txikian nintzanean Espainiako selekzioko partideetan inun ikusten.
eta gaur egun, ez dakit, edozein tabernetan ikustezu, ez partida ikusi behizik, eta edozein persona kamiseta jantzita, ez? Orduan ikusten gauzak txarrea asko aldatu dira eta horrek ere kaltea handi egin diola. Hori da, marka kontua, Espainia marka hori azkenean, Espainia egiatzaion bakarra nazioartean nola izen pixkat eta egitzeko kirola da, ez? Baina ematen du gauta gutxi jo, horretan segitzen du pixkat, ez? Segitzen berak esan nahi. Hemen hori falta da, ez da galdera, afirmazioa. Bueno, nik uste dut hor, azken batean, Espainiko gobernu eta Espainiko politikariek eta Espainian agintzen duten jende horrek egia da, beha baldintza guztiekin, indar guztia jarri dutela, kirolean sinistu dutela, selezioak badakeira gizartea alde batera mugitzeko eta kontzientzia sortzeko ze balia herria den, eta kasu honetan esan diken bezala. Bere garaian emaitza honarekin, la beste gauzik garaitzen. Alde batetik publizide mailan izugarri sartzen zurako, marka bezala kristo bezalako, fugurean gainetikan kasualiez edo ez kasualiez baino ona zirelako eta ondo jokatzen zutelako, horrek sortu zuen zaretuekiko izugarrizko harreman zuzena, ez? Eta horrein dela nik ere gertatzen bezala, 15 urtetan ikastolan ume bat ez bandi batzen ikusten, oiartzen genitzak ikenena ikusten, Espainiako kamisetarekin, oain dela da urte munduko txapelketa irabazi zuenean, ez dakit ikastola, baina berentzateko bi eskola daude oiartzunen, kamiseta bordo bat edo pila bat azaldu ziren, ez hori bakarrik, oiartzunen katxapiro botan ziren, irabazi zuenean. Eta beraz aldoratek, jendea erakatzeko garaian, gobernu badaki ze garantzia duen, eta logikoa da, beraien definitzea eta beraien horretan izugarrizko idarakatzea. Logikoa ez dena da, ikusita, selezio batek daukan naziotasuna inguruan, kontzientzia maila sortzeko gainean, edo herriakiko daukan garantzia hori izan dutan, gure politikariek zergatik ez dute gehiago egiten selezioaren alde, zergatik ez dute nolari bideratu behar dian federazio korretera, edo jarri behar diru horretara zergatik ez dute bideratzen. Beraz aldoratetik, beraiek oso egiten dute, eta beraiena ez da arazoa gurea da. Guk ez dugu ikusten, edo gure politikerek ez dugu ikusten, eta beraz bitartean besteak aukera dute, ona dira, irabazten dira, guain arte. Badire hor ere, krisia jota eragin handia sortzen dira. Baina, guk etxaiak imintzat ez dugu desio txarrikan, baizik eta guk gurea aldarkatu behar dugu, eta kasu honetan, hande batean Frantzia eta Espainia eta beste hartzen dezioak utzita, gurea aldarkatzen, eta aldarkatzeko, gurea lortzera. Hori baita ginen gaurratzen. Lortu ondoren, gu beti esaten duguna. Importantea eta hori nolabait kirolen esaten da. Importantea ez da irabaztea, baizik eta jokatzea. Batzuk ez dute hortan sinisten, baina guk zoritxarrez hortan sinistu bat dugu. Importantea zelezi izatea, eta ez irabaziaren, irabaztean ditzatekelako nazioarteko ofizialen izatea. Hor, marka zabaltze horretan da, zinbestekoa, Espainian ikusi dugu ez. Atzetik, komunikabideen babesa eta bultzada eta hori guztia ez. Hemen hortan ere zaritasun pila bat, ez da? Hortan atzetik. Bai, nik lehen esan dizut, olakotan gaizkik pentsatu zalian ez dela, eta nire ustez, Espainiko selekzioak izan dituen emaitza honak ez dira kasualitatea. Esan ditut, kilogarik ez dira baraz batean ateatzen eta beste emaitza honak lortzen. Hor kriston lan pila atzetik, ez gugorian bakarrik, tenisen, ez dakit, saskigorria, kirol guztitan, eta adibide garbina hartu hartzeatik, lehenengo mailan mugitzen diren diru kantiadek, minus ez diela, ez da existitzen, hainbeste diru ez dago ez Espainik, eta nazioarte mailan ere, entzutez zer milioitza ordaintzen dituzten, fitxaketak dira eta ez diela, nik askotan mentsatzen ez, existitu alda hainbesteko diru kantida dira. Eta ez dakit, ari komunikabidean, hemen ere atzetik gozera. Hori da, eta komunikabidean azken finean, nik uste babesa emate diotela bultzada guzti horri, azken finean gobernuak emate dion bultzadari, eta Euskal Herrin hori, izaten egitzen, ez hortan ere atzetik gozera, azken finean komunikabide asko eta oso desberdina dauzkagu, bakoitzak bere bidetik jotzen du, eta ez dakit,
finean sentimendu bat errotzen izaneko herrian, eta hemen ez dakit ikusi berez, atarri behin Mendilibar edo beste Valverde, euskera zakitenak bintzat, euskera gutxien niko bat dute, ziurazki urreko gunean realeko kontrolatzea izango ez. Orduan nik uste horrak izaten den herrian sentimendu hori errotuta egotean garrantzia ez. Herrian babesa hori badukate, hor goian dauden kirolari kontrolatzaileek edo kazetari ere, nik uste azken finean komunikabide horren babesa nahi ezko izango da herria babesten dulako ez. Hor komunikabideen, euskararekiko jarrera aipatu ez. Eta hor anekdota bat, Atletikek jokatu zunean finala bukarezten bi denboraldi, Europako ligakoa. Ez dakit zintzen hitz egiten kaldu mazan, kaliztu mazan, isketan. Eta euskarazko edabideetakoak betziran kazetari danak, bat errespetu ikan gabe, alkarrekin isketan, hori hitzeidena izan nahi bate jaramon egin gabe. Eta hori izan zen, finalan guztet bi egunera. Finalan bezperan, hartuz noletiko prentza ardura duenak, eta esan zuen, aurrenen galderak euskera zen gitu. Eta besteanak, nahi oso kanpoago, nahi oso egatitu. Baina aurrenak euskaraz. Zerbait ez. Eta horrelako gehiago egongo balira, ziurazki goito bihondaik ez. Nik anekdota txiki bat turren garaipena lortu nuen, horrelako mai baten isiltzen gintuzten etapa bakoitzeko irabazlea eta liderra eta prentsaurreko bat ematen zen, egun kazetari ingurutzako, nazioarte mailako kazetari guztientzako, eta galdetu ziren hasi hizkuntzan bota garen, eta nik euskeraz erantzun nuen, baina euskal korrektzen eta ikurriak, ez da gizen, eta sentimendu hori pilpilian zegoela eta euskera zintzen nola, baina ez omentzen izuntzaik, normala bezala, ez turren. Eta orduan pentsatzen, orduan frantxez ez nengo dut. Eta frantsesa ondo hitz egiten nuen, jazten egizet, gari baten frantziz posturte manipulako talde batean. Eta kuriosu izan zen, kazetari espainiarrak gazteleraz galdetzen zidaten, zaila egiten zitzaiten, frantsesez erantzutea, baina beti ere frantsesez erantzutena, eta gaina galdera gehientsunak gazteleraz izan ziren, pentsatzen Espainiko komunikabideetan hori hartzen gehiago izatzelako, Frantzia edo Belgikatzeko tamaina ez, eta inglesez edo frantsesez ikaina bat zela, baina beti frantsesez erantzuten dut, egia esan hotxek editzen nahi eta netzako, baina guztu edo nintzen etxea historiarrik. Urreko egunean da egurra egon zintzen, Espainian bedabideetan. Barrera horretik. Batzuk bai, behitea. Bestela ere mango zigoen da. Nik, jaketa behin ikusten zaituzten bi kutsiletik kazetari, zetaretan aliketuna. Hor, largaita pertsontzia munduko pelota txapelketa joan agotik Mexikora atera ziren 8 pilotari, eta aldarrik epena itea, Euskal Selezien aldeko aldarrik epena itea. Eta horietako hiru edo iparraldeko ziren, eta horietako batek lortu zuen birkeitean irabaztea. Eta orduan, urrengo gunean, hemengo ukari batek, kasu honetan egitzen, jarri zuen Basko Frantzez, ez dit izan esako, ha logrado la medalla de oro. Eta orduan, el Basko Frantzez hori ez, el pelotario Basko Frantzez. Anedota bat, atera zen dira urrengo gunean, iritzi artikulu bat botatzen esanez, Basko Frantzez hori kentzeko Frantzez hori eta Basko bakarrik hori ikusteko ez. Beraz, horrelako, eta gero, beste autokritika txiki bat, ez? Kasu honetan, guk askotan, kasetarekin perbada handia ematen dugu, bat perbada handia ematen dugu, jaso dezue farsa, iarpentsaurrekoa dakagu, ez dakizer, atzaurako esantzen duten, eta normala horrelakoetan beti erantzuna izaten da, baina, guri daukigu nolabait publizitatea saltzen dugun kiloletan egitea. Eta kasu honetan, kirolak edo horrelakoak gutxi osatzen du, eta berez aldoratetik ezin dugu esan behar dugun esan, ez? Eta gero, bigarren aipamen txiki bat, ez? Espainiko selezioa kirol askotan abitzen da, Espainiko selezioan euskal kirolarik asko ordezkatzen dute, finean konpetentzien duterako, eta horrein badaude hemengo kasetari batzuk edo komunikabide batzuk,
nolabait esaten dutena, Euskal ordezkariak, Espainiko selekzioen ari diren ordezkarien emaitzaren komentatzen da, ez? Eta azkenean, Euskal kirolari bada, ez da Euskal ordezkaria, Espainiko ordezkaria baino ez da, Euskal kirolari hori, ez? Beraz, nolabaiteko hori egiten dela, ez? Bitxikeri modura. Pixka bukatzen dute goaz. Etorkizun urrukila gai honetan, Euskal Selekzioan ofizialtasunan inguruan, nundu nahi guzti dezu. Berdin zailo behar edo, etxipenan bidetik, edo ateako daula lore politien atorziar. Bueno, ez dakit, nahi galerari askotan egokitu zaite erantzutea, nik garai hartan hasi ginen eseitekin, Euskal Selekzioaren rolu horrekin, nolabait guk hola botzatzen gatik izango zen, bilo sentitzen genolako eta sinisten genolako esan genuen, guk Euskal Selekzioa lortu bitartean, hor jarraituko dugu ez. Momentuetan jeleiztor jubilatzen noan edo jubilatuta nago, eta beraz, aldein duen selekzioa asko lortu gabe. Baina, serio, nik uste dut, gizarte honek izugarrizko urratzen ematen ari dela, hainbat arlotan, Euskal Herritarak nolabait buruan sartzen zaigunia, buruan garela eta zerbait sartzen zaigunia urratzek ematen ditugula eta lortzen dugula eta beraz, selekzioaren gaiarekin ere, ez dut esango bi harretan lortuko ditugula fulekoak, ez dakiz ere, baina zurezki Euskal Gizartek eta bat borontate politikoa jartzen dute, jarri bat dutenak eta kirolaien aldetik, federazioen aldetik, urratzori ematen bandi bada, koherentzi pixka batekin eta konsentimentu pixka batekin, segurazki, herrikiroletan lortu dute bezala, edo areto klubean, edo surfean, edo buxuta kungfuean, edo surfkarien lortu den bezala, eta katananak emeretzi kirol desberdietan daukate bere selekzioak, kirol txikietan ere, segurazki ere emango dira urratzen eta lortu dute, beraz, alde batetik nintzen, nire positibo horrekin gaitu bestea beste sikisten dutelako. Azkenean, kirolak ere urratzak emango ditu eta nolabait herrionak emango ditu urratzak eta urratzen nien tartean izan beharko du selekzioarena beste gaia bezala. Miguel, nola ikusten da? Bueno, oso garbi azpimarratu nahiko nuke berez ere esan dutena, ez? Bakoitzak bere alorrean, bere esparruan, lanin behar duela iruditzen zait, berdin zait herri mailan, eskualde mailan, o nazio mailan, ez? Azken finean, bakoitzak gustoko duen alor hortan buruelari jatoten baldeman ikusten iritsiko gara behar den lortzea, bai federazioak, politika egiten ere, diputazioak edo eusko jaurlaritza dena dagoa, eta nik uste bakoitzak apur bat jarrita, nik uste gauzak lortzen dira, ez baino, ez du zertako balio bilatia eta ez errezitiak. Ez dakit, bukatzeko galdera azkanak edo, nahi gaudu mikrofonoa pasako dio eta galdetu gara zain. Hoi preparatu ez, Bueno, Euskal kirolari garrantzitu asko bidu kirol askotan, espuntan ibilidianak, eta pixkat, irutzait gaur egunean kluba txikimenduaz gain, norbanakoak ido bi urte hortan eta garrantzia handi egitzegoela. Eta Euskal kirolari espuntan ibilidianean, nahi bintzat pertsonalak irutu izan zait askotan, Espainitik edo saiatu izan dela beti, ez dakit, buruan dakat beti, Olano, Txabajimenez, ez dakit, beti bildurra aukidu, zuek usteko bildurra aukidula Espainiak horrelako figurak atea dianean, puntan ibili dianean eta Euskaldunak izan dianean, saiatu izan dira bere ganatzen. Bai, nik uste bitako bat, zapaltzen o bere ganatzen, ez? Azken finean, nik bintzat horrela ikusten, ez? Kirolari eta kirola daude, adiez txerrendularitzan, zorionez, bidea nahiko irikita dago, marka batean pean zaudelako, Euskal Teleuskera izan daiteke, baina Belgikako ekipo baten ere egon zaitezke, eta normalean Belgikako taldeari bost, zuze esan edo egite ezun. Euskal Teleuskera agian desberdina zen, politikoki nahiko markatua zaudelako ez, edo Movistar bat,
Movistar ere oso markatuta dago. Baina atzerrian, ni AGB-arretan egin nintzenen Frantzian, gogoratzen ez, lehenengo urtean, bai bizikletan eta arropan Espainiako bandera jarri zidatela, izenekin batera, eta hori ikusitakoan esan nien, Espainiako bandera kendu eta igoinak hartzeko, eta berdin zitzaien, igoinak jarri, Palestinako jartzen baziaten ere, igo edo zitzaiela, ez? Orduan, zorionez txetzen horretzen, aukera dago, pixka bat, malgutasun horretan guitzeko, baina atletismoan adibidez, Espainiako gobernuko bikatik bizi atletak, eta, pentsatzen dut, Euskal Selekzioaren aldarrikapenik ere ezin dutela egin. Bestela, beka gabe gelitzeko arrisko handia do, azken finean hor, momentu bat ere akibarra izango da, ez? Nondik jo? Nondela gehiago? Arratzaldean. Ni pixka federazioan kontuekin, Espainiako federazioa honean zerbait antolatzen etortzen danean, Euskal Herriko federazioak zenbateneko pedua jartzen dio. Adibidez, Zumaia freestyle antolatzeko, federazio espainola antolatzen du. Mendiko Euskal Federazioak nun jartzen du, no dago preste, zeinteko preste dago Espainiako federazioa. Zenbatenio sartzen dagoen, nun jartzen dio, norbaiko inork ez dio mugaika jartzen, osea, libreki nahi du egiten. Zeu eski, inorek ez dio mugarik jartzen. Eta hori da, lehen aipatu duen, azken batean, hori dago lotuta zer garantzia duen Euskal Federazioetan, selekzioaren edo Euskal inguruan kontzientzia duen jendea egotea. Finean, Espainiako Federazioa zerbait antolatzen handu badu Euskal Herrian, eta gauza asko antolatzen ditu, berrotatea badagoak hemen antolatzeko. Ez du Espainiako antolatzen, Espainiako txapelketa bat hemengo federazio batek antolatzen du. Hemengo federazioak ez du antolatzen, elkarte batek antolatzen du. Pixka lotu egiten egin ez, badakit hor switcheteko antolatzaileak eta madudela. Eta guretzat hori momentu honetan nolabait pentsarazten gaituen zerbait da. Oztopo jartzen gaituen erakunde bat, kasu honetan Espainiako federazio batek. Gero Euskal Herriko elkarte batek bitartez, baliatzea, berai interesatzen zaien, nolabaiteko produktua interesatzea, ez dakit nola enio den, koherentia. Aldorretatik, badakit, zurazki antolatzea egin aldetik ere bilatzen dela beti lehiakor horrek alik eta garantzia handiena lortzea. Eta lehiaketa hori bandi bada, Europako txapelketa bat, edo Mutuko txapelketa bat, edo txikiago izan da Espainiko txapelketa bat, Euskal Herriko txapelketa bat, harik eta lehiaketaren arabera eta garantziaren arabera nolabait indarratzen du, eta hortik ere kanpotik etortzen dira, ez? Hemen aipatzen zira, ez tekin non irakurri nuen artikulu batean, hauten, Zumaiko lehiaketa gotara etorri zirela kanpotikan ez dakit izan da jende eta horietatik batzuk ezagut batzuk eta kirolari genak ez. Nik uste hor, azken batean jarri beharko nintzeka balantza horretan esatean, guztzer nahi dugu. Helburua zen izan behar da. Espainiko bi honak hartzea eta Espainiko txapelketa jartzea tartean, edo behar dugu nolabait nortasun herrikoiak, euskal nortasun bat ematea lehiketa hori eta horrekin. Badakit, Salamancaoko kirolari hori edo ez dakit Teruriko korrikalari hori edbitzakela etorriko, baina finean beste denak etorriko lirateke, edo bestela beste ikuspegi batetik egin behar da. Eta nolabait, egin beharren Espainiko txapelketako baliagarri izateko lehiaketa bat, nolabait erekiago jarri eta nazioarterako zerbait bilatu ez. Asko dara aipatu da hemen, eta guk bati bat Espainiko karrera bat, Espainiko itzuli ezagretik ekartzen den honea, edo azken urteetan pasatu gabe egon denen ekarri den, nolabait askotan aipatu da, eta bakoitzak ere ikuspegi bat edukiko dugu, baina guk argi eta garbi, Jaurlaritzan PSOE eta PP sartu ziren garaian, helburua izan zen, nolabait Euskal Herrira Espainiko itzuli ekartzea. Argi eta garbi izan zuten. Gure helburua da, erderaz esan da, uno de los objetivos
este gobierno es traer las principales carreras a Euskal Herria y dentro de ellas la Vuelta a España. Horatzen gordetzen dela bai, kirolaren bitartez berrien lortu nahi duten lotur hori. Egia da Euskal Herrian zaretasun handia dagoela txekitu gaitzaren, nik uste munduan zaretasun albidetik handienetakoak edo onenetakoak badela Euskal zaretuak, ez? Eta hortaz baliatzen dira azken batean gobernuak eta kasu honetan Espainian alabai lotu nahi dutenien Espainiarekin edo Euskal Herriarekin horrelako probante ekartzeko. Eta hori gutxinez bintzat gure aldetik kritika da. Beste gauza da, federazio batek zenbat egiten duen horren aldeko apustu da. Kasu honetan, mendi federazioen bitartean ikuste dut, kontzientzia badagoela horrelako gauzak ez lortzeko, baina askotan ez zaio garantzia ematen eta horrelako gauzak hartzen dira. Baina hori baino, okerraloi edo errezago da zan. Ezin da beti, nire ustetan nintzen, kulpa federazio gota, kirolari gota, edo kasu honetan kluba antolatzen bete gota. Zerrezki, udalak ere badute zer ikusi. Udalak azken batean, hemengo lasterket hori diro laguntza baten bitartez jorratzen du. Diputazioak ere garaian atletismo veterano txapelketa ordendu zuen bezala. Eta gero etxeten Euskal korrikalarei utzi bere kamisetatik korritzen. Hor kontra esan bat altia dago, ez beraz alderretatik eta bukatzeko. Gun behintzat eser ezena eta aprobetxatuko dut udaletxe guztietara paso dugulako dekalago bat, eta dekalagotako puntuetako bat esaten da, udal horrek txapelketa bat antolatzeko garaian klub horrekin baldintza hori izatea. Eta golikan ez asotzea. Kasu honetan, Espainiko txapelketari laguntzarik ez ematea da. Galdera gehiago? Igual. Bai, leheno, nire selezioen historia hauek eta kriston kontrasen azotzen dira, horren duzu kritika ezkerra bat nahi. Bereziki, gehien bat kirola profesionala lanean, niri bai sortzen ditena holako zera bat. Retxaso bat ez dezango baina akoi. Klar, ikan da, azkenean da, ze eredu bultatzen den selezio batekin ere. Eta leheno esan da, Estatu Espainolak egiten du nola bai bere selezioakin akta bat zaldu. Eta hemen zaldu. Eta hori faltale. Nik ez den nahi selezio bat futbolekua mundial batea juten dana eta bere jokalaiak 750.000 euro kobratu betuela eta ziduen. Hori ere eredutik hain kanpo da, horrene, eta guri ere tristi da, ez da gau eta ni behintzat beste eredu batekin nahi dut. Eta niri, balore gehiago ematen dinonik sokatirako selezioai, eosin kirol profesionaletako horretako, profesional parte hartzen dut horre baino ere. Eta igual, hori nola egiten dugu hori. Gu selezioa nahi diteu, eta segurazki marka bat zaldu nahi bade nahi dugu kompetitu nibelik abuilenean, baina, pues gaziko gastatzen ez dakizen da milioi euro hori egiteko ere, nahiz eta independienteak izan, ordu. Hori beste ez da behar da, izan ere, seletzerik izan gabe, eredu hori, nolabait, eredu, egoki horitzat ez da. Seletzerik izan gabe, abetikokoak edo ez dakinongoak, edo realekoak, edo ez dakit bigarren mailakoak, aireak horretzen, dirotza bat, segurazki, hainbeste eta hainbeste lagileek kobratzen ez dutena. Alderratetik, hor dago beste bera da, zergatik futbolean edo elite mailan diru hori irabazi behar duten, eta beste ez da behar da, Euskal Herriak bere selezio izan da, zopatirakoak ikurriik konten diren, betxakerakik, albarkakik konten direnean, eta kirolariak edo futbolekoak jonten direnean eta ikurriik jonten direnean, hori norabit herri baten aurrezkaritza joten dira eta nazioartean noraiteko mensajerua dira, herri honen mensajerua dira. Beste gauza da, mensajera aberatzak batzuk eta mensajera pobreak izatea.
finean mensajeroa da. Beraz, eztabaida hori, eredu hori beste gauza da. Ni egon daiteke ados, goi mailako kirolari batek zergatik hainbeste irabazten du, eta goi mailako arraunlari batek hain gutxi irabazten du, edo beste eredu batera jota. Gizonezko arraunlari batek zenbat irabazten du, emakumezko arraunlari batek zenbat irabazten du, biek eliteak izan da, goi mailako arraunlariak izan da. Ni hori beste eztabaida da, eretzat. Egia da, momentu honetan nintzat, gure ikuspegitik eta selekzioaren ikuspegitik gor ikusten duguna da, nazioartean, kirol mailan nintzat, Euskal Herria ez dela existitzen. Egia da, nik ere hori hobeto esango du, eta zurezki neno esan du baita ere, durenek turre irabaztentzunean, inoren etzen napartzat jotzen. Euskal Herritan ez dakit zaretasun aldetik hori ibiliko den, edo baina otera, Espainian kokatzen zutela. Bereientzat, Kristo guztia, Espainiar estatuan bizi den Kristo guztia Espainiara direlako, eta kasunetan nintzat, gaina bereien hori oso ondo lantzen dutelako. Horregatik da importantea, sokatirakoak, tuxukoak, zurkaiakoak, ez dakit, edo areto futbolekoak joten direnik, bere ikumenekin eta bere mengo jantziakin, azken batean, herri bat ordezkatzen ari da. Herri horrek, nolabait, indarra hartzen ari da nazioartean, eta hori da importantea. Momentu honetan, Euskal Herria ez da existitzen. Kanpoan, existitzen da, igual arlo batzutan eta kasu batzutan. Kirolak, nire gure ustetan bintzat, hori duena. Nolabait, ordezkatzea dabe, mensaje hori emateko aukera badura. Gero beste, eztabaida da zenbat kobratzen dute eta egokia den kobratzen ari den diru hori kobratzen. Diru ustetan ez. Diru hori beste gauz batzutara berabiliko beharko litzateke. Ebino ez, diru hori bakarri betzik eta futbol partidarekin federazio bateratzen den diru hori ez da ingresin bertitzen selekzioaren ofizialtutzunen bidea. Abenduan irabazten den milioi gero federazioen, eta gero federazioen hainez, ez inbertitzen selekzioen aldeko urratzak ematen, ez dakit txosten juridikoak egiten, edo ez dakit zemat urratzen ematen, baizik eta beste bide bat hartzen du, beraz. Jo, egia oso galdera nahi ditu zait, ze, azken finean errealidade bada, ez dakit, ados nago, parte batean, baina pixkat utopikoa iruditzen zait, ez? Ez dakit, sozialismo eredugarri, ez dakit zeitzen ditzaken, ez? Baina beste alde batetik ni pentsatzen, adibidez, txirrindularitzan nire alorrean jota, nik ameste Euskal talde batekin, Euskal Herria izena egiko duen adibidez, eta turrean egoteko 6-8 milioi euromineko kostu izango duena, HT-aren biedo irutunel izango diren, kostean, azken finean, zoritxarrez oso gaizki banatuta dagoa beraztasun herrietan, eta eredugarriena hori da. Ez bakarrik futbolarik, txirrindularik ere, ez dauzkagu inondik ere futbolarik soldatak, baina oso soldata hona dauzkagu, biozein langile, baina gehiago irazte dut, epe motzien iraztearako kirolari bizitza edo, ez? Baina nik ulertzen zuzena ez duen, eta parte baten hau dut, beste batetik pentsatzen, hori hartzuna ondila iteko aukera dela kirola. Ez txirrindularitza bakarrik, bezik eta dirutza ondian gutzen diren kiroloietan, segurazki atletikek kamisetan, baskontri eramatea, hori hartzun gehiago izango du, sokatirako taldeak dana irabazita ere ez. Baita gaina, hor, gure etxean ere baditu, gure kulpa, jaurlaritzarean baskontri marka indartzen, ez dakit zemat urtero zemat aurrekontu dauka, zerek egibora beso matiko duzu, baina milioi pila da, eta beraz, gure galdera da, segurazki hor diru hori baratzeko garailean, bekan bitartez eta goi-mariko kirolari, euskal kirolari baratzen zen jo garailean, gero azken batean, hori kirolari batek bere marka hobetzeko, bere kiroltasun hori indartzeko erabiltzen du. Baina kontu
kontuan hartuta gero kontra esan badagora. Azken batean gero Espainia horrez gastatzen du diru hori, ez? Zuk kirolari bati ematen duzu rendimendu hona egiteko, sartzen duzu fadura, kirolari horrek hartzen du izugarrizko maila kirol horretan, eta gero azken batean nazioarteko txapelketa batean Espainia horrez joten du, eta nolabait Espainia baliatzen da Jaurlaritzak gure diru hori, nolabait bideratzeko kirolari horrengan bideratzen dut diru hori bere etekinak atetzeko. Galdera da, Jaurlaritzak ez dakit hori egiten dut eta guri esan ere, zuk aipatu duzu dut Euskaltzen desagertzea joan baino lehen hautik hortan bideratu beharko luke, baina zurazki hori bitzaterik galdera. Zergatik, gomeneko kirolari bati ematen zaila dirua, baina gero Euskal talde bezalako, Euskalari izenarekin turria izugarrizko eskaparate izango duten karrera batean, ez du hori gelditzen. Ikusten hori interesaken bat daudela. Eta kasu honetan, interes horiek, segun eta zein ikuspegitikan, nolabait neurtua direla. Lehen aipatu da ez, Euskalten turrean korrentziak bere konotazio politiko, atze horretan dakaran konotazio politiko hori guztiak, nazioartean suposatzen duen hori, agian baita ere kontrolatu behar da, ez? Eta igual, segun eta espandi bada kontrolatzen, moztu behar da. Eta Euskaltaren kasuan nintzen, golpetikan urte bat bestia desagertzea, eta nolabait hor, ez dakit Jaurlaritzak eta diputazioak eta horrelakoak nolabait azterketa serio bat egite esan, zer suposatzen duen, Euskal Herriarentzat, Euskalten talde bat bezala desagertzea. Edo zer suposatuko luke Euskalten talde bat, Euskal Herriarentzat urtean turrean jarretzea. Ikusten, azterketa hori eta azterketa hori ez dut egin. Bueno, ustez, ordu da deula, joan mazik eta hola inez. Bukatu horretiko hartxiki bat, bi bat, asierre pasezki zuen papelak eta inkesta moduko bat betetzeko edo betetzen jun. Urrengo soldazatitako ekarpen egiteko eta gaurko ere zeituen baloratzeko. Eta bigarren noarra joanak eman ditena, zilak eta bere lekoan utzi, bihar beste hitzaldin bat dago, eta orduan ezazi jasotzen da zea, eskertzen da, borondate hona, baina utzi bertan. Eta bukatzeko, eskerrek asko ez, nik ere etortzen dira, martxelei beste horren besteak, eta zu ere bai nola ez. Estamos zinatelakoan, eskerrek asko eta